Gaueko 9:00 gutxi, huts eta bat irabazi du Realak Sonmosen Mallorcaren aurka lehen mailako 26. jardunaldiko norgehiagoka, eta honen bestez, konfiantzaz gainezka iritsiko da Rino Matarazzoren taldea asteazkeneko norgehiagoka garrantzitsu horretara. Gogora ezagun batetik Mallorcak 2-0 galdu zuela Zeltaren aurka Balaidosen, eta horren ondorioz Jagoba Arrasate kaleratu egin zuten. Bere ordez Martin de Michelis fitxatu dute, baina norgehiagoka zuzentzeko entrenamendu gutxi egin behar zituela, eta bere ordez gaur Gustavo Sibierok zuzendu du taldea, eta hala ere ez zaio emaitza ongi irten, eta Realak berriz 3 berdindu zuen anoetan Oviedoren aurka, eta horiek horrela, bai Gustavo Sibierok eta Rino Matarazzok honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Mallorca, Leo Roman izan da ATP-an 4-3-3ko sisteman, Mafeok jokatu du eskuinegaletik, Mojikak ezkerregaletik, Raillo kapitaina eta Balient izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri moduan aritu da Omar Mascarel, barnekaldetik laguntzaile Sergi Darder eta Samu Costa zituela, eta goian eskuinaldetik Mateo Josef, ezkerraldetik Jan Virgili, eta puntan Bedat Muritxi izan dira. Realak ere 4-3-3ko ohiko sistema ezarri du zelaian, Rino Matarazzok Remiro izan da ATP-an, atzealdean lauko lerroan Jon Mikel Aramuru jokatu du eskuinaldetik, Sergio Gomezek ezkerraldetik, Txaleta Txar eta Igor Zubeldia izan dira atzealdearen erdialdean, Jon Gorrotxategi jokatu du Euskarri moduan barnekaldetik laguntzaile Beñat Urrientes eta Carlos Soler zituela, haze partida jokatu duen gaurkoan Beasaingo erdilariak, konfiantzaz gainezka dago, Matarazzoren iritsierak inolako zalantzarik gabe beste aurpegi bat eman dio Beasaingo erdilariari, eta gaurkoan konfiantza hori bueltan eman dio Estatu Batuetako entrenatzaileari. Eta goian Gedesek jokatu du eskuinaldetik, Zakarianek ezkerraldetik, eta puntan Mikel Oyarzabal kapitaina izan da, epailea Miguel Sesma izan da, barrean laguntzaile Figueroa Vázquez izan du, oro arreztu eraginik eduki gaurkoan epailearen lanak, eta hori beti positiboa izan ohi da futbolarentzat bederen. Beno, partida hasieran ikusten zen Realak norgehiagokaren kontrola izan zezakeela. Mallorca ez da bilfin, hori errealitatea da, konfiantza galduta daude jokalariak, baina hala ere lehenengo minutuetan goian presio altua eginez ikusi du Mallorca, eta zenbaitetan baita Realaren areara gerturatzen. Hala ere gaurkoan Realak area barruan esango nuke norgehiagoka duina egin duela, hor Igor Zubeldiak partida ona jokatu du, Muritxi ongi kontrolatu du, eta horren ondorioz Kosovoko aurrelariak ez du beste zenbaitetan bezain beste aukera sortzerik izan, eta hori funtsezkoa izan da Realarentzat. Mallorcaren arrisku nagusia hortxe baitzegoen, eta Mallorcaren jokoa ere horretan oinarritzen da askotan, hau da, Bedat Muritxi arean bilatu eta berak asma dezala, baina Realak gaurkoan ez dio utzi, eta horregatik lehenengo minutuetan sendo aritu da atzealdean. Eta erasoan ere fin ikusi dugu, Gonzalo Guedes berriro ere hegal batetik eta bestetik fin mugitzen, eta gaurkoan berriro ere Arsen Zakarian ez du fin ikusi, ez da bilfin, Errusiako jokalaria irregularra da, gaurkoan ere gainera Realari beste albiste txar bat gehitu zaio norgehiagoka aurretik, azkenerako Horri Oskarsonek ezin izan baitu norgehiagokan minutu bakar bat ere jokatu soleoan izandako arazo batzuen ondorioz, eta horrek noski eragina izan du gerora ere aldaketak egiterako garaian, baina oroa Reala eroso zen zelaian, eskuine eta ezkerregaletik Aramburu eta Sergio ongi gotzen, eta aipatu dugun moduan Beñat Urrientesek gaurkoan egin duen norgehiagoka txapelak entzeko modukoa da, eta zine batean ipini eta hortxe behin eta berriro proiektatzekoa. Haze mugimenduak egin dituen Beasaingo erdilariak, nortasuna badu, aurreraka egin behar duenean doai ikeragarria du aurkariak atzean uzteko, azken lerrora iristen denean ere gehienetan erabaki onak hartzen ditu. Benetan denboraldiaren fase honetan jokalari ezinbesteko jokalaria da Beñat Realarentzat, eta gaurkoan hori erakutsi du. Lehen gol horrek Mallorca ukituta utzi du, barkatu ez, lehen gola gerora esango dugu nola izan den, baina bai hor
Turrientesek baloia hartzen zuenean Realak beste erritmo bat ezartzen zuen zelaian, Gorrotxak ere partida bikaina egin du, klase ikeragarria dauka jokalari honek, eta Turrientes eta Gorrotxategi bezalako jokalariak ongi egotea Realarentzat funtsezkoa da. Beste funtsezko gauza bat ere gaurkoan Realarentzat, erasora, ez behar bada area barrura, baina bai erasora jokalari askorekin iritsi dela, eta hori ezinbestekoa da lehen mailan golak sartu ahal izateko, eta gaurkoan Realak hori lortu du. Eta saria 36. minutuan iritsi zaio, egia da, eskuinegaletik egindako erdiraketa baten ostean gero zorte apur bat izan duela, Solerri bakarrik erori zaio boteka baloia area barruan, eta Valentziako erdilariak ez du barkatu Leo Romanen aurrean, huts eta batekoa zen, Realarentzat oso gol garrantzitsua, kontuan izanik Mallorca dinamika txarrean zegoela, eta hala ere Mallorcak ez du erreakzionatu, hor saiatu da, bi hegaletako jokalariak, bai Mojica eta baita Mafeo ere erasokor aritu dira, saiatu dira alboko marra bilatzen, Realeko atzealdeari kilimak egiten, baina ez dute lortu hori inongo unetan, Muritxiri ere baloi gutxi iritsi zaizkio, eta iritsi zaizkion horiek Igor Zubeldiak bikain moztu ditu, kate motzean lotuta eduki du gaurkoan Zubeldiak Muritxi, eta hori ezinbestekoa izan da Realarentzat gero emaitza mantendu ahal izateko. Lehen zatiaren amaierara horrelaxe iritsi dira, bigarren zatian esan nuke Realak kontrolatua izan duela norgehiagoka, Mallorca saiatzen zen barrutik, kanpotik Virgili eta Josefekin, baina eurek ere ez dute euren arrats onena izan, ez dira distiratsu aritu, eta horren ondorioz Realeko atzealdea gaur nahiko norgehiagoka erosoa izan duela esango nuke. 73. minutuan iritsi dira lehen aldaketak, Soler eta Zakarian kendu eta Susic eta Barrenetxea atera ditu, Solerrek gola egin du. Garrantzitsua da Carlos Soler bezalako jokalariak golak egiten hastea, kontuan izanik Realari dezente kostatzen zaiola golak egitea, Soler bezalako jokalari batek sartu ahal izatea ezinbestekoa da Realarentzat. Eta Zakarianek ez du bere arratsa izan, ez da bilfin, esan dugu, ez zait iruditzen hegaleko jokalaria denik, eta horregatik askotan barnek aldera sartzeko joera du, baina zuzenean hortikan ez baldin bada abiatzen gero baloiak eskuinera ezkerrera bidaltzea nahiko arrotz dagoela iruditzen zait ezkerra alde horretan, eta barnek alderago jarri ezkero oraindik ere funtzionatu dezakeen jokalaria da, baina aurrekoan ere izan zituen, aukera garbi batzuk ez zuen asmatu atea aurrean eta garrantzitsuak ziren, gaur ere izan du bat, horretan ere ez du asmatu, eta konfiantza galduta dabil erabate Rusiako jokalaria, eta gaur, 73 minutu, baina ez du asmatu. Eta Susic eta Barrenetxea irten dira, Susicen jarrera aspaldi honetan postekoa da, esango nuke bai Sergiorekin eta bai Imanolekin zuen jarrerarekin alderatuta beste jokalari bat ere badirudiela, zelai erdian oso jokalari fisikoa da, hori lehen ez zuen hainbeste baliatzen, orain gehiago hurbiltzen da zelaiaren 3 laurdenetara, gaurkoan ere hor aukeraren bat edo beste izan du, eta garrantzitsua benetan Lukas Susic horrela aritzea, eta bestetik Ander Barrenetxea aspaldiko partez atera da Donostiako erasoko jokalaria Ander, eta minutu onak jokatu ditu, askotan bilatu dute gainera bera, eta bera saiatu da izkin egiten, area bilatzen, alboko marra bilatzen, eta logikoki oraindik ere lesio batetik itzulita erritmo hartzeke dauka Anderrek, baina fin aritu da, eta minutu onak izan ditu neure ustez. 79. minutuan ere Mallorcak bere lehen aldaketa egin du, Josef kendu eta Lubumbo irten da, ez du sistemarik aldatu entrenatzaileak, Josefen norgehiagoka, Jan Virgiliren oinetatik gehiago pasada baloia, Josef ez du hainbeste ikusterik izan, hori noski Mallorcaren zatetzen ez da albiste ona, Mateo Josef bezalako jokalari batek ez desberdintasun horiek markatzea, baina gaurkoan ez du lortu. Eta Lubumbo irten denean beste ritmo bat ezarri dio Mallorcari, hor ikusi dugu
zein zen benetan Mallorcaren asmoa, Lubumboren abiadura baliatuz hor nahi zuen, Realaren atzealdea hautsi eta Muritxi area barruan ahalik eta modurik erosoenean bilatu, baina saiatu da, egin ditu, aukera bat izan du Muritxik, baina ez dute asmatu eta oro har ere ez du askotan bilatzeko aukera izan, beraz, bere funtziorako ez da finibili irten den funtzio horretarako. Minutuak aurrera joan ala, ikusten zen Reala partida itxi zezakela, baina ez zuen aukera garbirik sortzen, hala ere dezentetan iritsi da area ingurura, baina hor ez dute askotan jaurti Mataratzoren jokalariek eta hori ere zuzentzeke daukan beste gauza bada, area barrura, area ertzera iristen zarenean, eta gainera gaur egun konfiantzaz dauden jokalariekin baloia bota egin behar da, atea bilatu beharra dago, baina gaurkoan Realak ez du halakorik egin, eta gaur ez, baina beste edozein norgehiagokatan hori larrutik ordaintzeko modukoa da. 79. minutuan Mafeo eta Mascarel kendu ditu, Pablo Mafeo saiatu da, behar bada Mojika erasokorrago izan da gaurko arrats honetan, baina Mafeo ere saiatu da, Mascarelek oso norgehiagoka diskretua egin du, Mallorcaren jokoa ezpaita zelai erditik asko igaro eta hor Mascarelek eta Sergi Darderrek ez dute jokoa asko eraikitzerik izan eta Morlanes eta Morei irten dira, hemen ere ez dira sistemak aldatu, ez da sistemarik aldatu eta hauek ez dute lortu nola baitean markagailuari buelta ematea, arriskurik ere ez dute sortu eta beraz hor ikusten zen Mallorca erabat ondoratuta zegoela 79. minuturako, 84. Samu Costa kendu eta Abdon Prats atera du. Hemen ezinbestean Muritxi eta Abdon Pratsekin banakoaren bila joan beharra zeukan Mallorcak, baina Realak baloiaren jabetza tentuz ibili du, ez dio baloi asko utzi dizkionak ere ez dira erosotasunarekin utzitakoak izan, eta nik esango nuke Abdon Prats apuruan lehenago ere atera behartzuela. Mallorcak behar baitzuen eta ikusten baitzen non sortzen zuen arriskua baloi geldietan egala bilatu eta area barruan baloiak jartzerakoan, eta hor Abdon Prats eta Muritxi bai duzu beti arrisku gehiago sortu dezakezu, baina 84. minutuan gainera Samu Kostak ez du bateren norgehiagoka ona egin, ez da agertu, arriskua area inguruan ere ez du sortu, eta alde horretatik ez da finibili kasu honetan Mallorcako entrenatzailea Gustavo Sibiero. Eta Jabres ere atera du, Virgiliren ordez, Jan Virgili Muritxirekin batera gaur Mallorcaren aldetik arrisku gehien sortu duen jokalaria izan da, abila da, ikusi dugu zenolako kalitatea duen, baina gaur aranburu handi batekin egin du topo, fin dabil, azken bolada honetan Jon Mikel, eta gaurkoan ere ez dio askotan pasatzen utzi, Jabres atera da bere ordez, eta Jabresek ere ez du hori hobetu. Eta Realak ere aldaketa bikoitza egin du 84. Gorrotxategi eta Oiartzabal kendu ditu, Eibarko bi jokalariak, Jon Gorrotxategik esan dugu, aparteko klasea duen jokalaria da, hor baloia gune oso delikatuetan hartzen duenean eta bizkarrez bira eman, hori oso jokalari gutxiren eskuetan dagoen zerbait da, Turrientesek hori oso ongi egiten du, euskarri bikoitza daukan gaur egun Realak, eta hori arrobiko bi jokalari direla, Turrientes eta Gorrotxategi, eta hori postekoa da, eta bere ordez Jangel Herrera irten da, eta Oiartzabal ere kendu du, Oiartzabalek gaurkoan izan ditu jokaldi batzuk aukera garbirik ez, area barruan, gaur ez du sortzerik izan eta ez daio iritsi ere egin, baina beti bezala kapitainak zelai barruan duen pisu hori erakutsi du, eta Oiartzabalek beste behin ere norgehiagoka bikaina jokatu du, eta euren ordez Marin eta Jangel irten dira, mantendu dute emaitza hori zein xedea, borroka egin dute batez ere Pablo Marinek, hor Jon Mikel Aramururi oso ongi egin dizkio estaldurak, eta Jangel ere fin ibili da jokoa geldituz, Mallorcaren erritmo hori mantsotuz eta aurrera ez egiteko asmo horretan, eta ongi irten zaio. Eta azkenerako hutseta bat, 3 minutu eman ditu epaileak, egia esan ez baita gauza handirik gertatu,
eta garaipen oso garrantzitsua Realarentzat asteazkeneko derbiaren aurretik, une honetan gogora ezagun Reala 7. da 35 punturekin, Mallorca berriz 18. 24rekin eta Erne jardunaldi honetan salbazio postuetatik laura jarri baitaiteke baldin eta bihar Elksek Espainoli irabazten badio. Zen norgehiagoka dituzte bi talde hauek gaurkoaren ostean? Mallorcak Osasunaren aurka jokatuko du Sadarren, Realak berriz Atletico Madrid izango du aurkari, barkatu ez, Realak asteazkenean lehenik eta behin Espainiako kopa jokatu behar du, bigarren finalerdi hori Atletiken aurka, eta gero asteburuan Atletico Madrilen aurka jokatuko du Wanda Metropolitanon. Gogoratu beraz, Mallorca huts, Realak bat, Son Moixen.